Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 6:52 minutu igaro diren honetan, gaur Donostiako Atano 3. jokatuko diren Lauterdiko San Fermin torneoko bi finalerdien atarikoa eta pronostikoak egingo ditugu. Ohiko moduan, San Fermin torneoan egin ohi den bezala, Baikoren adarreko finalerdia eta Asperen adarreko finalerdia izango dira eta bertako irabazleek jokatuko dute hilaren 7 goizeko 11etan Iruñeako Nafarroa Arena pilotalekuan. Lehen partida Baikoren adarrekoa izango da eta bertan Iñaki Artola eta Jon Ander Peña izango dira nor baino nor gehiago. Hemen Iñaki Artola ikusten dut favorito, aleiarrak urte oparoa darama, Binakako txapelketan finalean sartu zen, buruzburuko txapelketan ere berbera egin zuen, eta orokorrean gainera joko bolada oparoan dago. Egia da, orain 2 aste hanketako arazoren batekin edo izan zela, baina gero Bakaikoaren aurka Hernanin jokatu zuen, eta naiz eta partida ez genuen ikusterik izan, erraxamar irabazi ziola ematen du, 22-13 emaitzarekin, eta Jon Ander Peñak ere erraxamar menderatu zuen Iker Larrazabal. Egia da lehen zatia askoz ere berdinduagoa izan zela, bigarrenean jada ies egin zuen Tolosarrak, baina lauterdiko distantzia horretan oso ongi moldatzen diren bi pilotari dira. Peñaren distantzia kutxunena esaterako lauterdikoa da, joan den urteko txapeldun ordea da gainera, Tolosarra, Jokin Altunaren aurka denbora luzez irabazten joan ostean ez zuen partida histerik izan, eta ondorioz 22 eta 21 irabazi zion Amezketarrak, baina final ederra jokatu zuten biek ala biek, eta aurten arantza hori ateratzeko asmotan irtengo da kantxara noski Jon Ander Peña, baina aurrean ez du batere aurkari xamurra izango, esan bezala Iñaki Artola. Sakearekin biek mina egin dezakete, gero behar bada errematean asmatu beharko du Jon Ander Peñak, eta Jon Ander Peñak irabazi nahi badu ezinbestekoa izango da beretzat erabaki hortasunez jokatzea, hau da aurrera egin behar duenean aurrera egitea, bestela badakigu orain Artolari agoko zuloan pilotak uzten baldin bazaizkio Iñakik ez duela barkatzen, konfiantza handia hartu du azken urte hauetan, jada jokaldi gehiago egitera ausartzen da, lehen ez zuen hainbeste arriskatzen gaur egun, baina eta hori izan da bere aurrera pauso horren gakoetako bat, eta benetan Iñaki Artolak berriz sakearekin asmatu eta bizi jokatzen badu, irabazteko aukera handiak izan ditzake. Eta bigarren partida ez dut hain parekatua ikusten, naiz eta Javi Zabalak balentria handiko garaipena eskuratu zuen aurrekoan Jokin Altunaren aurka, nik hemen Peio Etxeberria favorito nabarmen xamar hartzen dut. Lauterdian benetan jokatu dituen azken partidetan, bai Bizkaia torneoan eta bai Lauterdiko San Fermin torneoan Joseba Ezkurdiaren aurka jokatu zuen partida, benetan ikeragarriak izan dira, asko jokatzen du Peiok Lauterdian, saketik hasita gero ezkerrarekin batez ere kantxa erdian hartzen badu min ikeragarria egiten du, aurkariarentzat defentsarako oso pilota zaila jartzen ditu, eta gero gainera tantoak amaitzen ari da, eta noski pilotariak tantoak amaitu behar ditu, Peio horretan ari da, eta Lauterdian hori funtsezkoa izango du. Javi Zabalak Jokin Altunaren aurkako partida berbera egin beharko du, behar bada gutxixeago galdu, hori ezinbestekoa izango du, baina sakearekin asmatzen badu eta gero aurrean errematean eta fin ibiltzen bada, argi Javi Zabalak ere zeresana eman baitezake gaurko partida honetan. Hauxe beraz, uste duguna partidaren ostean, jaialdiaren ostean analisia izango duzuen, oski binor gehiagoka hauena, bihar San Fermin torneoko Binakakoaren, bai nagusiaren eta baita B-seriekoaren atarikoa eta pronostikoak izango dituzue, eta igandean jada bigarren kanporaketen, aurre kanporaketen analisiak, bai lehen mailakoak eta bai B-seriekoa. Beraz, San Fermin torneoa hemen kirolunean egunero. Hauxe beraz, esan beharrekoa.